Eta entzeguetatik kaleratze castingetara. Joan den astean Arrapasank esenako parte hartzaileek euren talentu guztia erakutsi behar izan zuten Bilborrok aretoko esenatokian, final handira pasatzeko. Martxoaren 24, 25 eta 26an Arrapasank Junior kategorietako taldeek egin zituzten euren castingak. Martxoaren 27an Junior zein Senior kategorietakoak. Eta azken casting eguna apirilaren 4an izan zen, Senior kategoriako parte hartzaileei zuzenduta. Castingak oso arrakastatsuak izan ziren, bai publiko aldetik zein parte hartzaileei dagokienez ere. Izan ere, 100 taldetik gora aurkeztu dira casting irekietara, eta horietatik gutxi batzuk izango dute aukera apirilaren 12 eta 13ko galetan antzesteko. Nortzuk izan ziren jakin nahi, adi hurrengo bideoari. Gaurko dauzkagu 20 talde. 20 talde gaurko. Eta orokorrean daude 100 talde, onda bat. Osaga, aurtengo izan daia, justan arrakasta. Hemen zain daudenen artean ikusteko adinagatik edo ematen denak izango direla Arrapasank Juniorrekoak. Kantatzera eta dantzatzera datozenak. Gero, beste balorazio bat egingo dugu, ia zer horran. Gaur sorpresa hartuko eta zer aurkitzen dugun. Zeran dago maia, horton? Bueno, danetarik dago. Bai. Urtero lez, ez? Hori da. Ja, bai, orokorrian serio hartza ikuste gure gomendioak. Eta, askotan gertatzen dena da, casting egunean super urduri daudela, eta orduan hasten dute antsaiotan egindako guztia. Orduan hori pena bat izaten da. Kaixo, arratsalde guztioi, ongitorri aurtengo Arrapasankeko eszenara. Eta, aurten edo oraingoan, lehenengo casting egunarekin abiatuko gara. Bezala, 5 casting egun egongo dira, egun talde baino gehiago zaudetelako, eta gero apirilan 12 eta 13an, finaleko galak izango dira, bi sailkapenetan Arrapasank Junior eta Arrapasank Senior. Beraz, prest bat dira zaudete, eta esan bezala, ongitorri, aurkezten zaituztet, Xabiju, alde batetik, Enkoer taldeko aslaria, Ilenio Baglieto, aktorea, eta nire Ugaitzalekuria. Ezagutzen gaituzu aurreko urteetatik eta zuetako asko, beraz, lasai, eta disfrutatu, ondo pasa, eman daukazuen guztia, hau delako daukazuen aukera bakarra erakusteko eta behitzat disfrutatu. Eta urduntasunak hor Bilborrokeko kanpoan atekalian, bale? Gu oso urduri jarri gara, lehenengo aldia izan delako eta azkenean amaitu dugu eta pozik geratu gara eta aholkioak ez digu molestatzu, ze hobetu da. Orain badakigu zer egin dugun txartu eta zer ondo. Ez, baina urduritasunak hazikera makarrik, gero zer? Gero ondo. Bai. Eta hau, zuek daukazuen jantzi jata, zeinen ideia izan da, holan, leopardo eta... Ezketarroa orduan tigre batez. Antzizara, begira. Daukagu maiak leopardo batez eta mantxak ere. Zorionak, oso ondo induzue, Eskerrik asko. Zelan geratu zari, gustora geratu zari zuen antzezpenarekin? Oso ondo, gustora egin dugu. Jurauak zer esan dutzue? Oso ondo egin dugula, baino amaieran altzatu naute eta nik pizka jaizterakoan behera begiratu dut. Bueno, baina zelan pasatu duzue? Oso ondo, primera. Baina igo baina aurretik? Urduri, oso urduri. Bueno, baina ona disfrutatera batoz, ez da? Bai, ezke gure lehenengo urtea da, orduan ez dakigu nola da hau, eta orduan oso urduri jarri gara, baina gero ondo egin dugu eta ondo patsatu dugu. Bueno, neskak, sorte hon, eta animo, Eskerrik asko.
topera egon sari horre, Zorionak zelako martxa eukido zuen, ez da? Bai. Bai. Zer esan dau jurauak? Oso ondo egin dugula eta ezaztu publikoari begiratu. Aha, oso garrantzitsua. Baina zuek entzeguetan egon zineten, ezagutzen dugu alkar. Bai. Eta aholkuak bete dozuez? Bai, duzte dugu baiet. Eta zer esaten dutzue gurasoak eta etxekuak eta familiakoak zer esaten dutzue? Parte hartzearen hemen. Esaten digute joatean barre egitera, ahalik eta hoberen egiteko, eta ondo pasatzea. Eta ondo pasa dozue? Orduan bat biru, harrapa! Oso ondo neskak, topera! Bueno, zuk abestu daben gitxitarikua ze. Gaur gehien ikusi dana, dantza izan da, ezta? Bai, jente asko dago eta guztiak oso ondo dantzaten dute. Eta zuk zelan pentsatu zen duen, nik abestu ingot. Zuri txikitzatik edo gustatzen jatzu abestia edo nondik dator hori afizio hori? Txikidanik asko gustatzen zitzaidan eta ezagutu nuen Harrapasank lagun baten bidez eta fortzatu ninduen etortzeko. Bai? Osak ezer etorri zera, gogoz kontra apurtxu bat? Bai, pizka bat. Benetan? Bai. Bueno, baina atzanean, ez da intxarra izan ez da, esperientzia? Oso polita izan da, baina oso urduri jarri naiz. Beitu, urduritasun barik be, ez dago bizitasunik. Lasai egongo bagina be, zer da ba? Zein izan da, zure pentsamentua eszenario gainean? Ez dut ezer pentsatu negoen bakarrik, ez nintzen konturatzen abesten ari nintzela. Orduan, etxean egotean modura izan da, edo behin eszenario gainera ion dozu nien esan dozu, zenbat jente da hona hemen? Jende guzti hori ikusteak oso urduri jarri nau, dutxatik ona aldaketa asko daudelako. Bai, ez da? Bai. Harrapasank? Zer harrapatu dozue, ba? Neskak, zorionak oso ondo egin dozue, Ai, zelan sentitzen zarie? Oso ondo. Bai. Igo baino harinago, zelan egon zarie? Apurtzu bat urduri. Bai. Baina oin, zelan geratu zarie zuek orgoian eindako lanarekin? Oso polita. Bai, gustora. Eta zer esan dotzue jurauak? Oso polita dela. Bai. Bueno, eta neskak ingo duzue pasatu zarien ala ez? Astelenean. Astelenean? Web orrialdean sartzen begiratzen duzu eta hor daukazu. Ai, eta ordura arte zer? Ataskala jaten? Pizkat bat urduri. Bai, ez da? Bai. Bueno, lasai. Esperientzia da, gehien inporta da bena, ez da? Da zuentzako honek zelan markadotzue, zuegeri, Harrapasanketik pasatzeak? Adibidez, gure taldetzat, lehenengo aldia da eta esperientzia honena izan da, niretzat, bai. Zuek dantza egiten duzu estraeskalar bezala edo joaten zarete gimnasia ritmika edo dantza edo laper matera? Ez, gure taldeko inork ez da joaten. Bai, Teresa, bai. Teresa. Eta nolatan sortu zen duen hau koreografia hau, dantza koreografia hau? Pausoak asmatzen eta iraidek eman zituen batzu, orduan ere interneten begiratzen. Eta zergatik ez antzerkia, eta bai dantza? Edo zergatik ez abestu eta zergatik dantza edo? Gustatzen zaigu dantza egitea. Martxa daukazu zuen gorputzean, ez da? Bai. Bueno, neskak, postenaz, sorte hon eta holan jarraitu, bale? Eskerrik asko, agur!